Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:18 igaro diren honetan, Bartzelonak eta Bayerrek Montjuïc futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen liga faseko hirugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Bartzelonak xeatu egin du Bayer 4-1 irabazi diete kuleek Alemaniarrei eta horren ondorioz 6 punturekin ipini dira Txapeldunen ligan. Gogoratuko dugu batetik Bartzelonak ligan igandean Sevillari irabazi egin ziola, 5-1 egurtu zituzten García Pimientarenak. Bayerrek berriz etxean baita ere egurtu egin zioen Stuttgart, kasu honetan 4-0 emaitzarekin. Honen bestez bi taldeak oso bolada honean iritsi dira, biak ala biak euren ligetan lider dira, eta egia esan partida ederra espero genuen lehenik eta behin. Hamaikakoak errepasatuko ditugu. Hansi Flick horrelaxe atera da, Iñaki Peña izan da tepean lauko lerroa, izan da atzealdean Jules Kounde eskuine galetik, Alejandro Balde ezkerre galetik, Kuarsi eta Inigo Martinez atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Marc Casadok eta Pedrik, erdipuntan izan da Fermin, eta hegaletan eskuinaldetik Lamin Jamal, ezkerraldetik Rafinha eta asko itzeingo du gaurkoan, eta goian Lewandowski izan da. Vincent Kompanyk, Bayern Municheko entrenatzaileak honako 11 hau atera du. Neuer izan da ATP-an, lauko lerroa atzealdean. Guerreiro eskuinaldetik, Davis ezkeraldetik, Jaekim eta Upamecano atzealdearen erdialdean, Kimichek eta Patinak osatu dute Euskarri bikoitza, erdipuntan izan da Thomas Müller, eta hegaletan ezkerraldetik Nabri, eskuinaldetik Olis, eta goian Harry Kane golaren arduradun. Beno, partida ezin hobe, hasi da Bartzelonarentzat, izan ere lehen da biziko baloiean, Bayern Munich oso altu presionatzera irten da, Vincent Kompanyren taldea lehen da biziko minutu horietan, eta hortxe, Ferminek Rafinhari pasea egin dio, bere zelai propiotik Bayerreko jokalari gehienak bertan zeudela eta atzealdea oso aurreratua zela, sakonean pasea egin dio Rafinhari, Rafinha bakarrik geratu da Manuel Neuerren aurrean, gero gainera izkin egin dio gola egin aurretik, eta Rafinhak bere gau historiko honetako lehen gola egin du. Hortxe hasi da Rafinharen erakustaldia, baina gol horren ostean egia da Bartzelonak gaur, Hansi Flickekin ere ikusten ari gara, lehen urtean Xavi Hernandezen aldean Hansi Flick askoz ere entrenatzailea ausartagoa dela, ez hau da. Nik uste alor defentsiboa, atzealdeko alor hori askoz ere gehiago lantzen duela entrenamenduetan, eta Hansi Flickek behar bada Xavi Hernandezek baino, eta hori atzeraka lasterka egitean ikusten da, ez? Ikusi da Bayerrek nola zenbait zulo bazituen, baina nola baitere sakontasuna erakutsi bazezaketen ere Bartzelonak nahiko kontrolatuak zituen gune horiek, naiz eta partida hasieran apur bat kosta egin zaien, gauzak diren bezala, apur bat kosta egin zaie, hor Kuarsiri eta Inigo Martinezi askotan sartzen zitzaizkien, batez ere Olis eskuinalde horretatik eta Nabri ezkerralde horretatik, gero gainera atzetikan askotan iristen zen Kimmich, Harry Kanek ere arrisku handia sortu du, baina gaurkoan behar bada Bayerren aldetik ez duguna ikusi hegaleko jokalarien erasokortasun hori, ez? Guerreiro eta Davis jokalari oso erasokorrak dira, batez ere Alfonso Davis jokalari oso indartsua da, gorputz handikoa, erasoan ere oso azkarran kabiziak dituena, baina gaurkoan ez du inondik inora euren bersiorik onena ikusi, eta gainera Bartzelona hor lehen gola sartu ostean, bai herrera bat Bartzelona zapaltzera joan da, baloia Bartzelonak hartzen zuenean ere berehala berreskuratzen zuten Alemaniarrek, gainera esan dugun bezala zulo asko bilatzen zituzten Flickek ezarritako lerro aurreratu horren ondorioz, eta 10. Minutuan, hortxe, erdiraketa bat egonda, Harry Kanek buruz errematatu du, baina gola barrak balio gabe utzi du, apur bat aurreratuago zegoelako. Horixe izan da
Bayerren lehen abisua, Bartzelona hor oso momentu kritikoan zegoen, behar bada posible baitzen iraganeko mamuak ere kulei etortzea, eta hor izan da lehen abisua. Kontua kontu, 18. Minutuan Bayerrek da gola egin du. Nabrik Harry Kanei erdirak eta egin dio, eta hor bai, hor Ingalaterrako aurrelari goleatzaileak ez du arkatu erremate akrobatiko bat egin du area barruan. Iñaki Peña behar bada, Iñaki Peñak zerbait gehiago ere egin zezakeen, hor atetikan geixiago atera, atzealdean ere nahiko despistatuta ikusi ditugu jokaldi horretan, eta Bayerren lehen gola iritsi da. Hor behar bada pentsatzen genuen Bartzelonak apur bat bera egingo zuela, egin batean alaxe egin du, nolabait Bayer intentsitate altuagoarekin ikusten genuen, baloiak eta hobeto lapurtzen, atzealdea oso aurreratuta zuela, Bartzelona gainera ez zuen eduki beharko lukeen baloiaren jabetza hori, eta hori nik uste Hansi Flickek apur bat partida aurrera joan denean horretaz ohartu dela, eta taldeari gehiago jokatzeko edo pase gehiago emateko eskatu diola, behar bada apur bat Bayerreko jokalariak aurreratu, eta nolabaitean gero hegaletako jokalarien abiadura luze bilatzeko, eta egin batean hori lortu du. 36. Minutuan benetan gaur ja ekimen, min ja ekimen gaua aztekoa izan da. 36. Minutuan Bartzelonak baloi luze bat jarri du, Ferminek hor bultzakadatxo bat egin dio, baina ez dut uste edo ez zait iruditu bederen zango trabatu edo traba egin dionik, inondik inora ere, hor bultzakadatxoa izan da, baina kito, ez zait iruditzen falta ematekoa denik, hor interpretazioak ere egon daitezke noski, baina niri ez zait iruditu, eta gero Ferminek baloia aurrera eraman du, Neuer nahiko gaizki irten da, oso zalantzati, baloia nolabait urrundu du, baina zuzenean Lewandowskiri iritsi zaio, eta aurrelari Poloniarra karea barruan ez du arkatu. 36. Minutuan oso gol garrantzitsua izan da Bartzelonarentzat. Bayer gehiago izaten ari baitzen, naiz eta ez zituzten aukera garbiak sortzen, dominioa edo partidaren nagusitasuna Alemaniarrena zen, hor Nabri eta Olis batez ere sekulako mina egiten ari ziren, aurrealdean ere Upamecano eta Meikin Jin ere oso erasokor, oso Bartzelonaren zelaian jokatzen ari ziren, eta bigarren gola oso garrantzitsua izan da Bartzelonarentzat. Hortik aurrera Bayer saiatu da, jarraitzen zuen erasoan, baina argitasunik gabe ikusi ditugu hortikan aurrera Bavariarrak, benetan hor batez ere Kimichek eta Palinak zelaierdian ez dute inongo nagusitasunik eduki, Pedri eta Casado, batez ere Marc Casado, oso nagusi izan dira, eta Bayerri hor zelaierdian autoritate hori falta izan zaio behar bada, izan ere Bartzelonako arrobiko jokalariak eta jokalari kanariarrak erabatek jan egin dituzte zelaierdi horretan, eta bien partida oso azpimarragarria izan da. Hor Pedri batez ere bere magia erakusten, eta gero Marc Casado aurten hasi da apur bat Bartzelonaren dinamikan sartzen, baina nola sartu den, Flickek erabateko konfiantza dauka beregan, gainera esan daiteke Hansi Flickentzat oso jokalari aproposa dela, batez ere baloi guztiak borrokatzen dituelako, ez da jokalari behar bada indartsua, altua, baina baloi guztiak borrokatzen ditu, ez dio ezer beldurra ematen, horrez gain baloiarekin eta baloiei ateratzerako garaian oso jokalari trebea eta inteligentea da, eta 45. Minutuan hain zuzen ere, sekulako baloia ipini dio bere zelaitik Rafinhari, Rafinha kontrol bikaina egin du, eta honek ezkerrez Neuerren atean gurutzatu, eta 3-1 ezarri du partida iaia erabakita utziz. Bartzelonarentzat emaitza amestutako emaitza zen, Bayerren aurka maldizio handi xamarra baitzuen azken urteetan,
eta bigarren zatian Bayern nahiko lo irten da, esan konpanik ez du ezertxo ere aldatu. Bartzelona berriz zur atera da, atzealde aurreratua zuen, baina esan dugun bezala gaurkoan Bayerren freskotasun faltak eta atzealdeak erreakzio onak eduki dituela bi horiek batuz, Hansi Flicki biribil irten zaio bere planteamentua, eta 56. minutuan lehen marka sado esan dugu jokalari gazte bat, orain Lamine Yamal aipatu behar dugu, lehen zatian sekulako lehenengo zatia egin du, Bayerreko jokalariak berehala kanporatu ditu bere erditik, izkin egiten eta jokalaria bila da, baina horrez gain atzealdean ere eta baloia ateratzerako garaian gaurkoan beste erantzunkizun batekin ikusi dugu Lamine Yamal, eta hortxe, sekulako jokalaria dago zalantzari gabe. Hor Rafinhari pase bikaina eman dio beste behin ere, eta Rafinhak bere gaua biribildu du, 3. gola sartu eta Camp Nou, barkatu kasu honetan Montjuikek bere izena zigiluan uzteko. Gol honen ostean, jada Vincent Kompanyk ia talde oso aldatu du. Gnabry, Olise, Müller eta Palhinha kendu ditu, beno Gnabriren hor gehiagoka ez da txarra izan, esango dugu. Lehen zatian batez ere horrizkin egiten eta nahiko trebe ikusi dugu, behar bada area barrura sartzeko eta vertikaltasun gehiago falta izan zaio, baina egia da Jules Koundek oso ongi kontrolatuta eduki duela, eta Bartzelonaren atzealdeko lan nekaezin horrek apur bat desesperatu ere egin duela. Olise izan da behar bada Bayerreko jokalari onena lehen zatian, behintzat desberdintasun gehien markatu dituena edo, Balderen egal horretatik askotan barneraka sartuz lehen zatian aukera garbi bat izan du, gero beste batean nahiko egoista izan da eta behar bada arrisku gehiago ere atera zezakeen Thomas Müller oso hurbiltzeukan une batean, baina kontu bera izan da Bayerreko jokalari onena eta partida azpimarragarria egin du Thomas Müller, beste jokalari bat, gaurko partidetarako oso garrantzitsua izaten dena normalean, baina gaur ez du inondik inora bere eguna euki, ez du aukerarik izan, area ertzean eta Bartzelonako jokalariek gainetik pasa dute, eta ez da partida erraza izan Müllerrentzat, eta ez da Palhinharentzat ere, esan dugu hor Palhinha eta Kimmich euskarri bikoitzean izan dira, baina Pedri eta Casadok oso erraz irabazi dizkiete ia borroka guztiak, hortarteka gainera Robert Lewandowski ere jetxi da, eta berekin ezin izan dute, edo asko zaildu zaie, bigarren lerro horretara iristea ere asko kosta zaio, eta erabat erasora joan da. Vincent Kompany, Leroy Sané, Coman, Goretzka eta Musiala ateraz, azkenean jokalari hauekin aurrera egin nahi zuen Bayerrek, baina ja da partida kontrolpean zeukan Bartzelonak, Bayer erabat ondoratuta zegoen, eta 71. minutuan Fermin kendu du eta De Jong sartu. Egia esan Ferminen partida antologikoa izan da, oso partida ona jokatu du Huelvako jokalariak, jokoaren alor guztietan, esango nuke, jokoaren alor guztietan aritu da ongi. Fermin gaurkoan hor erdipuntan ezarri du Hansi Flickek, eta ziuraski Hansi Flickekin ere hortxe jokatuko du beti Ferminek, baina gaurkoan bereziki partida oso ona egin du, oso inteligente jokatu du, eta gainera bigarren golean Bartzelonarentzat oso garrantzitsua izan den gol horretan protagonista izan da, eta bere ordez Frenkie de Jong atera da. Frenkie de Jong jada apur bat taldeari oreka gehiago emateko atera da, azken hilabeteetan minartuta ibili da, orain gutxi itzuli da, baina ikusten da, eta gaurko partidan erakutsi du Hansi Flickek beregan konfiantza handia duela, eta hortxe Frenkie de Jong atera da, eta 76. minutuan gaueko izarra Rafinha atera da, eta Dani Olmoren ordez, baina Rafinharen partida gaurkoan ikeragarria da, eta ikeragarria ari da izaten Rafinharen denboraldia. Lehengo urtean pentsa,
kritika asko jasotzen zituen, batez ere eskuinaldetik jokatzen zuen horretan, bai, magia eta bazuen, dribbling hori edo izkin egiteko erraztasun hori bazuen, baina gero errematean falta zitzaion orain berriz guztiz aurkakoa, ez? Behar bada ez da distira ateratzeko jokalaria edo Hansi Flickek ez di hori eskatzen, baina gola edukitzen ari da eta sekulako denboraldia egiten ari da. Eta Dani Olmo atera da, Dani Olmok partida ona egin du, oraindik ere pixkanaka noski erritmoa hartu beharko du, Leipzigetik fitxatu berri duten jokalarian minartuta egon baita gogoratuko dugu, eta 85. minutuan Pedri, Lamine Yamal eta Lewandowski kendu ditu, bizi-bizi. Pedriren partida oso ona, zelaierdi horretan Casadorekin batera Bayerrekoak jan egin dituzte, magia handia erakutsi du, bigarren lerro horretara iristen ere ongi ikusi dugu, Lamine Yamal eta zer esan, gaurkoan gainera atzealdean bokazio handia ikusi diogu jokalari espainiarrari, hor batez ere nola aritu den, nola izkin egin duen atzera etorri eta ez dio inondik inora ezer dardar egin, eta azkenik Lewandowski bera ere oso fin aritu da, gola egin du gainera, atzealdean asko lagundu du bere gorputz hori eta esperientzia baliatuz, eta Gabi, Ansu Fati eta Pau Victor atera dira, eta gero Laimer atera du Kompanik Guerreiroren ordez, Guerreiroren norgehiagoka aztekoa gaur Bayerren norgehiagoka guztia bezala. Esan bezala Bartzelonak Bayerren aurka zuen maldizio hori gainditu du, eta honenbestez Bartzelona une honetan 6 punturekin kokatu da Txapeldunen ligako liga fase honetan, 10. postuan, playoff postuan zuzeneko sailkapenetik puntuak batera, aldiz Bayerrek lan asko egin beharko du sailkatzeko, 23. postuan baita kanpoan geratuko direnekin, playoffetik kanpo geratuko direnekin berdin dut. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.